Medizina Patxibitia da, Elgoibarko IMH-ko ikasle bat. Gaur egunean Zubakorren nago lanean, gerente moduan. IMH-an zelan hasi nintzen, esateko batxilergo teknikoa aukeratu naban, eta batxilergo teknikotik inaban selektibitatea eta gero apuntatu nintzen ingenieritza egiten Bilbon Lakasillan, eta txasko handi baten eman. Ni bilatzenan praktikotasun hori nabara aurkitzen. Eta hurrengo guztian apuntatu nintzen IMH-ko fabrikazio goi mailako zikloa. Aukeratu naban fabrikazio zikloa iruditzu zitzaialako kompletuena zalako. Sakalako bai diseinu partia, dibujo eta alako gauzak ematen genitzuena, bai montaje partia, bai hidraulika, pneumatika eta alako gauzak ematen genitzuelako, eta gero fabrikazio partia bai materialak, teknologia, tratamentuak, gauza guzti horiek ikusten genitzuelako, eta gero tailarrian ere praktikotasun hori ikusten genuen. Eta 2 urte horiek egin da gero, praktikak egin nituen Doimaken. Eta praktika hori bukatu nitzuenean, hasi nintzen Zubakorren lanean, fresadora batean, egin naban urtebete. Zubakor zan enpresa familiarra. Aitza jubilatu izan 2003an. Eta gestio mundu hori naban oso ondo dominatzen, erabaki naban IMH-ko ingenieritza alternantzian sartzea. Sartu nintzen 1998an, eta sartu nintzen 2001an edola. 2003an aitza jubilatu izan, hasi nintzen ni IMH-an ikasi naban bai gestio eta bai fabrikazio bi aspektu horrek aurrera ateratzen beste modu batera emateko. Aitza jubilatu zanean, nahizta aitza bertan egon, bera sakan informazioa, bera sakan. Informazioa ezaban inunez. Eta nik naban nahi, nire atzetik datorren bat aurkitzia informazio gabezia hori. Orduan, hasi nintzen, danen arteko laguntzakin informazioa ateratzen, bonuak ateratzen, partes de trabajo ditzen diana, orden de fabricaciones, pixka trazabilidad lortzen, kalidade asunto horretan. Jefe tailer bat dakagu goin, gerente bat, kalidade arloan beste pertsona bat dago, IMH-tik ezten dakoa baitxa ere, lanien hasi izana gurekin tornuan, baina bisa dia IMH-en ezten dakoa, bai Egoitz eta bai Josu. Hoi nire arloa da pixkat komertziala, asko gustatzen jatana. Egixo gustatzen jata egotea, tailerrean egotea eta tailerreko gauzak eta datzik. Eta 2009an, eskaritza jauzi janean, gaizki paso genuen. Regulazio batean sartu dira izan ginen. 2010ko uztailen arte. Uztailean ez da krizia bukatu izala. Erabaki genuen beste modu batera hartzea gauzak. Langilea ere prest egon zen aurrera ateratzeko. Jubilazio asko etorri dira eta jubilau indianean, jubilau beste bat hartu eta horrekin gera. Bi generazio honek aurkitzea da gaur egunean pena handiz ematen dizun jendia. Esperientzia hori eramanitzen dabalako berakin, eta ikusten dozula esperientzia hori aldatu bia dozula teknologiakin o aldatu bia dozu beste pertsona polivalente batzuekin. Eta IMH-ak adibidez eman dizkigu guri polivalentzia hori. Jendia ez dakabe esperientziarik, baina bai ibilidia, bai dakabe posibilitatea ibiltzeko hemen edo beste lekuan. 2008tik ona, urte bat bere ez izan berdina. Ez duguki beti dezkazu zuela klienteak, diana fijuak, laguntzen zaitxuenak guztia pasatzen, eta gero dazkazu beste 10 beti izan dira lan fijuak ere ez da, 10 horiek beti aldatzen dira. Urtero aldatzen dira, ez dira berdinak. Nik uste dut gauza politxa gaudela etxe. IMH-an sartu nintzen bezala ni, eta IMH-ekin erlazio bat eduki dugu bai Zubakorrek eta bai nik IMH-ekin, beti nahi izan dugulako momentu zai haueri buelta bat ematea. Hasieran kontu duten bakardade horri buelta bat emateko ere, jendia ere behar izan dut zuzendaritza multzo horretan sartzea. IMH-ko inkresek bai lagundu dugu askotan, eskakintasun hori zelan leikegun, zelan motibo leikegun jendia, zelan eragin leikegun jendia mobitzera. Gaur egunean
erabakiak esan dute moduan danen artean hartzen dira, eta jendia dago sartuta mundu horretan zubakor aldatzeko eta bixarko gunean enpresa potente bat izateko. Bai erabakizitan, bai zerbitzuetan, bai jendia involukratzen, gauza horietan. Makina berriz sartzen zenean, niri beti gustatu izan jakitea zelan funtzionatzen da makina horrek. Orduan, imatxina.net 5 egetako kurtso batean, 20 orduko kurtso batean, ikusteko zelan funtzionatzen da makina horrek. Gaur egunean ere, jendia ere konturatu da, pertsona konturatu da, lanera jundia denean, efizientzia bat eskatu da jakola jendiari. Exigitzen diotela jendiari, hemen imatxian batek esatezan moduan, el sentido común casero. El sentido común casero hori erabiltzen. Neri behin batek esan zian, imatxia guatu da, haura ikasteko, hemen dirua irabazita galdu egunero itxen da. Eta horrek ja jartzen zitzu bere lekuan. 2009an ikusi genuen beste leku batzuetik ere etara genezakela Zubakorrentzako mejora batzuk ero. Mejorak edo berantzako lagungarri izango zian gauza batzuk. Eta erabaki genuen beste enpresa bat montatzia, Sala Dibeka. Handikan itxen dugu elkarlana. Haura da planeoetan da Zubakorri faltatzen zizkion operazio batzuen komplementua. Krisi momentuaretan pixkat Zubakorri emateko laguntza bat, hori inbiar izan genuen. Enpresa batek ez dira 8 ordu izaten dira 8 ordua baino gehiago. Bi enpresetan eukitzia burua oso zaila izaten da. Langabezian zagoen jende bat ere eta genuen handikan lan eitzeko. Lana sortzen duzunean ere horrek postasun bat ematen dizu ere.